Gunter Neihol 2008an heldu zen Bilbora Hiriko Orkestra Sinfonikoaren zuzendari artistiko titularra izateko. Gaur, hurrengo denboraldiko programa aurkeztean datorren urteko ekainean ardura hori utziko duela iragarri dute eginiko lana eskertuz. Eskertu egin nahi deutzot zuen aurrean bere konpromisoa, bere jakituria, disiplina eta profesionaltasuna. Eskerrik asko. Neiholek aldi horretan lorturiko emaitzak goraipatu ditu. Un alto grado de entendimiento y de madurez artística. Arro dago dioenez lorturiko ulermen eta heldutasun mailaz. Ez omen dago oraingoz ordezko izenik. 2013-14ko denboraldiak bestalde 17 egitarau eta 34 kontzertu izango ditu. Azpimarratzekoa, hitza baino harago ziklo tematikoaren 4 kontzertu, Wagner, Beethoven, Mahler eta Schuberten sinfoniekin. Eta Lang txinatar piano jotzailearen kontzertu berezia. Zoizko eta apartekoa zengo nuke galdu ezin aukera dela, urte askotan ikusten dut berriz aukerak ez dalako izango, ezta? Ganbera musika barruan Asier Polo biolontzelo jotzaileak gogokoen duen musika eskainiko du Asier Polo oso pertsonala izenburupean.